saioa egingo dugu. Eta zer ikasiko dugu gaur? Gaur, hilabeteak eta urtaroak ikasiko ditugu. Hoy aprenderemos los meses y las estaciones del año. Hilabeteak hauek dira. Urtarrila, otsaila, martxoa, Apirila, maiatza, ekaina, Uztaila, abuztua, iraila. Urria, azaroa eta abendua. Eta urtaroak hauek dira. Udaberria. Udaberria martxoaren 21 hasten da. Eta ekainaren 21 bukatzen da. Eta zer nolako eguraldia egiten du? Udaberrian eguraldi epela egiten du. Zelaietan loreak ateratzen dira. Eta txorien kantak entzun daitezke. uda. Ekainaren 21 hasten da eta irailaren 21 bukatzen da. Eta zer nolako eguraldia egiten du? Udan beroa egiten du. Eguzkia asko berotzen du. Eta hondartzara joan gaitezke. Udazkena, irailaren 21 hasten da, eta abenduaren 21 amaitzen da. Eta zer eguraldia egiten du? Udazkenean, haize eta euri asko egiten du. Zuhaitzek haien hostoak galtzen dituzte. Negua abenduaren 21 hasi da, eta martxoaren 21 bukatzen da. Eta zer nolako eguraldia egiten du? Negua hotza asko egiten du. Elurra ikusteko aukera dugu. Eta Maridomingi eta Olentzero eta Erregeak datoz.